Irun Gipuzkoako bigarren hiririk jendetsuena da, Donostiaren atzetik. Akordatuko aldira gaur egungo irundarrak lanera doazenean eskolara, zerbait hartzera, erromatarren hiri baten aztarnen gainean dabiltzala. Oiaso deituriko hiria, Hispania iparraldeko komunikazio eta merkataritza zentro garrantzitsua izan zen erromatar inperioaren garaian. Gaurko saioan, helburua izango da orduz geroztik Oiasoarrei buruz ikasi duguna erakustea, baina dena aldakegu. Izan ere, 2000 urtetik gora dituen Oiasok neurri batean, lurpean segitzen du, irundarren oinen azpian. Haupa, kaixo! Kaixo. Zer moduz? Hemen musa horrean. Bai. Zai, ez da? Oatxa arginan esaten ez. Zapaltzen dugun lurranen azpian behar bada, ez? Oiasoren aztarna gehiago izan daitezkela. Bai, sentsazio pizkat berezia da. Eta bai, arkeologoen indusketei eta azterketei arabera, badirudi Oiasoan gozela, museoa dagoen tokitik eta udaltzen arteko zonalde horretan. Hementxe gure azpian, gure oinen azpian, ez da? Bada sensazio bitxi bat, ez da? Orain historia zapaltzen ari garela esan daiteke. Bai, nore batean bai. Guk behintzat ikaslei eta museoara etortzen direnean, azpimarratzen diegu. Ikusten dituzuen kaleen azpialdean, hor aurkitu dituzte arkeologoek erromatar garaiko hiri horren aztarnak. Alare, ikasleek jartzen duten sorpresa edo ezusteko aurpegi horretaz gain, izan zen baita ezusteko desentekoa Oiasoren aurkikuntza edo Oiaso existitzen zenaren aztarnak aurkitzea, ez da? Bai, hori da. Jendak zer esaten zizuen? Gauza zoroen kontua zela, benetan inoretzuen espero lako aurkikuntzarik egingo zirenik. Erromatar kultura, pentsatzen zan ezagita zegoela Nafarroan, Araban, baina hemen Gipuzkoan eta Bizkaian eragin asko zere txikiagoa izan zela eraginik egon. Gainera ere, emakumeak ziren arkeologoak eta horrek ere ematen zuen pixkat, kutsu, hauek nola, ez dakite zer hauek. Urte batzu pasa dira, orduz geroztik, eta hemen atzean dugun museo honetan bildu duzue, orduan hasi zen lanaren emaitza, ez da? Ikusiko dugu? Hori da, bai. Bazen badura. Hasteko eta kokatzeko mapa, ez da? Mapa raro xamarra. Museo sarreran dagoen mapa, Peutingerren taulan oinarritutakoa da. Laugarren mendeko mundu erromatarra irudikatzen du. Bere garaian hiri honek, Oiasok, izan zuen garrantziaren dimentsioak erakusten dizkigu. Geografo eta historialariek mendez mende izen ezberdinak erabili dituzte toki hau izendatzeko. Oiaso, Oiasona, Aolarso eta Osaron esaterako. Mapa honek erakusten du, mapan zegoela, ez da? Toki ezaguna, ospetsua edo bazela, ez? Mapek eta geografoen deskribapenek adierazten digute, Bidasoaren bokalea, Oiaso, hiri hau, integratuta zegoela erromataren munduan, imperioan, galtzada bat ere ikusi dezakegu Tarragonatik Oiasora, hori Estrabonek orain dela 2000 urte deskribatzen du, irakurri dezakegu gaur egungo errepide gida bat bezala. Agertzen zaizkigu galtzadak,
eta baita ere zen nolako zein hiri edo herri zeharkatu behar ziren leku batetik bestera mugitzeko. Hala ere, hor kanpoan esan dugun bezala, Oiartzuren zati handi bat oraindik lurpean dago. Segitzen duzue pieza berriak aurkitzen edo museoa zabaltzen? Bai, noski bete dago aukera bere bilduma zabaltzeko, museoko bilduma zabaltzeko, aurkikuntzak egiten dira berriak. Ze pentsatzen Oiartzu Irungo kalen azpialdean badaude, edo zein obra badago, kontrol arkeologiko bat egin behar da, eta aukera azkenako aurkitzen dena. Bai, alkelan bai esan? Alkelan Fundazioa da ikerketa historiko-arkeologiko entitate bat, edo fundazio bat, eta gutxien eguna egiten da ondarearen inguruko ikerketak eta arkeologian lanak eta horrelako ekintzak egiten ditugu. Arkeolan ikerketa arkeologiko profesionalak egiten dituen fundazio bata, eta 1989an sortu zen, historia eta arkeologiako azterketa eta ikerketa zentru gisa garai hartan. Eskarmentu handiko talde bat da, urte askotako lana biltzen duen artxibo eta liburutegi aberats bat dute. Material arkeologikoz beteriko biltegi bat, eta ikurrak aztertu eta datatzen dituen laborategi dendrokronologiko bat. Gipuzkoa dute lan eremu, eta besteak beste arkeologia urbanoa egiten dute. Horren adibide, Irungo azken hamarkadetako aurkikuntza guztien parte eta gidari izan direla. Irunen adibidez, gune babestuta dagoenez arkeologika aldetikan, bai erromatar gareko errastua da delako, bai erdiaroko errastua da delako, orduan egiten duguna da, horra aldin badago, bai promotori pribatuekin, edo bai udaletxeko promotoria izan, promotori publikoarekin, guk egiten duguna da, proiektu arkeologiko batekin eta eskuartze arkeologiko bat egiten den obran. Eskuartze arkeologikoa tokiaren araberakoa izan ohi da. Izan daiteke eremuaren potentzialtasuna zein den jakiten lagunduko duen zundaketa bat. Lur mugimenduen kontrola besterik gabe, edo denbora eskatzen duen indusketa arkeologiko sakon bat. Ditugun obretan, adibidez, estruktura txikak egotu daitezke, edo materiala bakarrik, material arkeologikoa bakarrik. Ezer, gertatu daitekeela ezer ez topatzea. Baina, ez dela paretak eta material askotan. Neketen oroitzapen nire bizitako indusketarik hoberena, eta ni oso zoriontsu izan nintzen indusketa hortan izan zen hemen San Juan plazan. Agertu zian zeramika batzuk, tremenda. Beste batzuketan ez da ez agertzen, ez da ez agertu, baina beste batzuk dazkazu adibidez hau olakoa izan zen, eta oso oroitzapen ona daukat. Irungo babes eremuetan egiten diren obra guztiek pasa behar dute Arkeolan Fundazioaren azterketa. Gipuzkoako Diputazioak hala eskatuta. Jaime Rodríguez Salís izan zen Irungo lurrazpian Erromatar Inperioko ondarea egon zitekela eta lehen indusketak egitea lortu zuen arkeologoa. 60ko hamarkada amaieran egin zituen lehen aurkikuntzak, eta ari zor zaizkio Junkaleko plazan aurkitutako terra sigilata zeramikak edo Irunen aurkitutako erromatar garaiko nekropolia. Irungo lurrazpian oraindik ere egon daiteke zer aurkitua. Bai, hondikan zer egiteko badago, orduan gozak hondikan aurkitzeko badago. Nun bilatu eta nun zer topatu. Erromatarrak etorri aurretik, zera egin dezagun, hemen bizi zen jendea, ez da? Hori da, hau da, erromatarrek ez zuten utxik aurkitu lurraldea, ez da, baskoiak, barduloak, herrial desberdin aurkitu zituzten gaur egungo Euskal Herrian, eta Oiartzu Museoko helburua da baita adieraztea nola herri horiek ez zirela erromatarrek esaten zuten bezala basatiak, herri atzeratuak.
horrelako tokietan bizi ziren, ez? Herrixka arresituetan. Horiek esaten digute, adierazten digute leku estrategikoetan bizitzen zirela, gai zirela nekazaritza garatzeko, baita ere hemen iparraldean, gaur egungo Gipuzkoa eta Bizkaian, beraz, herri garatuak. Gero, erromatarrak etorri zirenean, kondairak edo dio, ez gintuztela konkistatu. Harremanak egon ziren, seguraski ere gatazkak, seguraski ere akordioak, guk gero arkeologoen bitartez eta idatzien bitartez ikusi dezakegu, lurralde hau integratuta egon zela erromatar munduan, batez ere kolonizazio ekonomiko bat egon zela. Historialariek argi dute erromatarren iritsierak inguruko nekazaritza, arrantza eta merkataritza bultzatu zituela. Baskoiek ohitura berriak hartu zituzten. Adibidez, agertu diren bainuetxe eta termek erakusten dute, Oiasoko biztanleek erromatarren usadio ziren bainuak hartzen zituztela. Oiasoko termak edo bainu publiko erromatarrak 1986 urtean aurkitu zituzten. Gipuzkoan aurkitutako lehenengoak. Duela 2000 urte, Oiasoko biztanleak bainatzen ziren igerilekuetako hondakinak utzi zituzten agerian. Irunen aurkitutakoak termen ohiko 3 eremuak zituen. Giro hotzeko gela bat, giro epelekoa eta giro berokoa. Lehen gela izan zen egoera onenean agertu zena, eta igerileku handi bat zuen. Oiaso gelan gaude, non jorratzen ditugu eguneroko bizitzari buruzko edukinak. Janzkera, elikadura, jarduera ekonomiko desberdinak. Eta daukagu errekurtso didaktiko bat, erakusteko ere nolakoak ziren erromatar garaiko hiriak. Jendeak pentsa lezake hau Oiaso dela. Izan liteke, baina esango dugu... Jokatzen dugu pixkat. Bai, ez da? Adierazten dugu, erromatar hiriek zeukatela plangintza bat, ez? Plano erretikularra. Kaleak ikusi dugun herrixkarekin konparatuta, erabat ezberdina, ez da? Angelu zuzenean mozten dira kaleak, 2 ardatz nagusi egitzen zituzten, kardoa eta dekumanoa, 2 kale nagusi, eta holtak aparte, banatzen zituzten kaleak, foroa espazio nagusi bezala, hor inguruan pintzen zituzten erekin ofizialak, guk termak ipini ditu. Hori da, hemen grisian dituzue, aurkitu dituzue Irunen egindako aurkikuntzak ditugu grisez. Termak? Oiasoko terma publikoak, portuaren azpiegiturak, eta herritik kanpo nekropolia. Santa Elena ermitaren barruan aurkitutako hil ontziak. Alerzea, aberastasun bila etorrez diren erromatarrak, ez da? Oiasotik gertu, Bidasoaren bokaletik gertu, Aiako herrian aipatu ditugu meategiak zeuela. Hori zen, horrek ekarri zituen erromatarrak. Eta, mendian oso ugaria da burdina, baina bazegoen ere beste mineral oso garrantzitsua, zilarra. Aiako harriko meategietan zilarra eta burdina ateratzen zuten. Oso gune garrantzitsua izan zen Oiaso hiriak zutik irauntzuen bitartean. Sakonera ezberdinetan hainbat galeria ireki zituzten, horretarako sua erabiltzen zuten. Ingeniaritza lan garrantzitsuak egin zituzten erromatarrek azpiegiturari zegokionez. Ura kanporatzeko adibidez, putzuak eta kanalak eraiki zituzten. Meategietan 200 langile inguruk lan egin zezaketela uste dute,
eta horietako asko mendian bizi ziren. Zilarra batik bat txanponak egiteko erabiltzen zuten, eta burdina landuz tresnak egiten zituzten. Irungo indusketetan hiltzeak eta burdinezko tresneria aurkitu dute. Nola biziko ziren garai hartako oilasoarrak? Arrantza izango zen janari iturri nagusia. Kostaldean gaude, ibaiaren ondoan, eta Oiasoko portua arrantzale portua bazan. Aurkitu dituzte arkeologoek arrantzari buruzko aztan asko, amuak, sareak josteko jostorratzak, berunezko pisuak, arrizko pisuak. Hala ere, erromatarrak ez ziren etorri arrantza egitera, ez da? Ez. Merkataritza garatu zuten. Erromatar garaian, Oiason eraiki egin zuten portu bat. Ez zen portu naturala. Egongo ziren puntu naturalak ere txalupek eta itsasontziek erabiltzeko, baina hemen Oiason eraiki egin zuten arrizko armailak eta ondoan egurrezko egiturak txalupak hor geratzeko. Gezurra dirudien arren, Oiasoko portuaren gainean gaude. Santiago kalea da, hemen 1992 urtean saneamenduko obra egin bertzanean, Oiasoko erromatar portuaren arrastuak agertu ziren. Portuaren aurkikuntza oso elementu garrantzitsua izan zen. Egia da gaina, iparraldean ez lako estruktura topatu, eta orduan oso elementu importante eta garrantzitsua izan zen, eta arkeologia munduan hito bat izan zen. Oso indusketa potentea, oso indusketa gogorra, baldintzen gatikan, azkenean hau ureztatuta zegoen, urezgradinezka zegoen egunero, orduan, ez zen erresa izan. Indusketa betan ia 16.000 pieza gutxi gora bera azaldu zian. Batez ere zeramikak, bai platera, bai luzerna, bai horrelako erromatar gareko elementuak. Lehenengo eta bigarren mendeko elementuak. Zerbait aipatzekoa edo azmarratzeko aldin bada hemen elementu organiko asko agertu ziala. Elementu organikoak indusketa arkeologikoetan ez dira oso ohikoak. Baldintza zehatzatzu behar dituztelako, mantentzeko bestela galdu egiten dira eta desagertu egiten dira. Orduan, kasu honetan hemen urez gainezka zeuden o urez betetako depositua zeuden, orduan horrek egiten du elementu organikoak, hau da, egurra, larrua, haziak, lako elementuak mantentzea, mendez mende eta mantendu izana. Juanjo, hemen, erakuslegi honetan ditugun egurrezko pieza hauek, niretzat, politak dira, baina zuentzat, berebiziko garrantzia dute, ezta? Material organikoa direlako. Hori da. Oiaso Museoko bilduman, aztena organikoak benetan oso garrantzitsuak dira. Eta horrek ematen digu, garrantzia asko Oiaso Museoari. Eta zergatik? Hori da galdera. Inguruko indusketetan, aztanategietan, benetan oso kondizio bereziak izan direlako. Ezetasun asko, aztana organiko hauek aurkitu zituzten arkeologoek lokatzez bete, talimo ez beterta, oxigeno gutxikin, orduan kondizio anaerobiko batzuk, aztana organikoak mantendu egin dira hori esker. Horrek esan nahi dut zirela normalean gure gana irisen, ez da? Usteldu egiten direla bidean, historian. Beste museoko askotan, museo arkeologiko askotan, ez daude aztana organikoak. Eta gure Oiaso museoan badaukagu zortea handi hori. Ez da? Hemen gehiago, hau zer da adibidez? Mailu bat. Egurrezko mailua. Eta hemen gehiago.
soka, orain dela 2000 urteko soka puskak. Beraz, oso aukera izugarria da olako aztarna organikoak eukitzea. Gainera, berai esker, aplikatu dezakegu karbono 14 datazio prozedura. Eta, jakin, orain dela 2000 urte egindakoak direla. Pieza bakarrak hortaz ez da, eta hauek ere bai ez da, hauek ere organikoak dira. Organikoak dira. Egurrezko plataformak, enbor hauek bata bestearen ondoan, egurrezko plataforma horiek osatzen da, Oiasoko portuarenak, 4 plataforma desberdin, altura desberdinetan, eta gainean usten zituzten txalupak aprobetxatzen itsasgora eta itsasbehera. Elementu organiko laguntzen gaituzte ezagutzea nolakoa zian, kasu honetan erromatar garaiko gizartea. Beste indusketa batzutan erresagoa da topatzea zeramikak eta horrelako elementuak nahiko ikerketuta daudenak, baina adibidez aziekin jakin dezakegu nola likatzen zian. Larruarekin jakin dezakegu nola jasten zian. Hemengo indusketan ere agertu zian zeze esanguratxo bezala zapatak eta erromatar garaiko batez ere sandaliak eta zolak hiltzeekin, erromatar garaiko zapatak, ezkenean erromatarrak erotzen zituzten eguneko zapatak. 2000 urteko elementua dira, beraien hanketan egon zian, eguneroko bizitzan zakan elementua da, orduan oso esanguratxoa da, eta informazio ugari ematen dut azkenean. Zola horiek erabiltzea, hiltzeekin esaten da biltzen ziala esitasun handia zakaten lurran, guztia zegoen lurretan, hiltzeek laguntzen zietelako ibiltzen olako lurretan. Atzean utzi dugu Oiaso museoa, Irungo kaleetan aurki daitezken erromatar arrasto gehiagoren bilagoa. Zubiaren beste aldean Santa Elena izeneko ermita dago, Erdi Aroko tenplu bat da. Bere pareten babesean erromatar garaiko hilerri bat dago. Kazetarioi asko gustatzen zaizkigu esklusibak eta hau esklusiba baten dela esan dezakegu. Xantalen ermita zahar berrituan gu gara lehenak, ez da? Erakusketa berritu hau inauguratzen esango dugu. Bai, Irungo Udala eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin erreforma batzuk egin ditugu Xantalen ermitan, zertarako bisitarien esperientzia hobetzeko ondare hau ezagutzen. Hemen 1971 urtean aurkitu egin zituzten aztarna batzuk Oiasoren nekropolearenak. Hemen ikusten ditugu, ez gertu daudena. Hori da, 106 ontzi, buztinezko ontziak, hildakoen errautsa eta ezurrekin. Oiasoko biztanleen ezur eta errautsekin. Erreportajean behin eta berriz errepikatzen ari garen bezala, Irun Oiasoren gainean eraiki zen geruzaz geruza, eta hau da adibide garbia, argi eta garbia. Bai hori da, Oiasoko nekropolia aurkitu egin dugu 14. mendeko kristau ermita baten barruan. Toki honetan erabilpen desberdinak ikusi ditzazkegu. Oiasoarrek hirietatik kanpo jartzen zituzten hilerriak, zabalgune eta zelaietan, eta hildakoen errautsak bidertzetan lurperatzen zituzten. Nekropolitzak dioen moduan hildakoen hiriak ziren eta familiek bidertzetan eraikitzen zituzten monumentuak hiri egituretan bezala ondo antolatuta egoten ziren.
aberatsek, familia boteretsuek, posible zuten monumentu bereziak eraikitzea, barrualdean bere ontziak gordetzeko. Gutxi gora berak gaur eguko panteoien. Gure hilerrietan bezala. Eta denborak aurrera egin ala, beste geruza gehiago, gainezartzen joan ziren. Oiaso ja desagertuta zegoenean, aitzinarua bukatuta, Erdi Aroan badirudi inguruko biztanleek berreraiki egin zutela erromatar garaian eraikitako monumentu bat, eta lehendabiziko kristau ermita bihurtu zuten. 10. mendeko ermita kristau horren arrastoak Santa Helenan daude ikusgai. Aldarea, harrizko pareten arrastoak, paretetako harriei erreparatuta erraz ikus daitezke garai ezberdinetako egiturak. Goialdean 10. mendeko harria, behean berriz, arkeologoen arabera, erromatar garaikoa. Hauek dira, Oiasoarren errautsak gordetzen zituzten ontziak. Hauek dira, zeramika arrunta, eguneroko bizitzan erabiltzen zutena, eta heriotza iristen zenean, senide bati brausketa egiten zuten, eta zurrak eta errautsak jaso, eta horako buztinezko ontzietan gorde egiten ziren, eta hauek lurperatu egiten ziren, estalita. Hildakoaren objektu pertsonalak ere saltzen ziren barruan. Nola ziren ohiturak? Prozesio bat ere egiten zen, hildakoa herritik ateratzen zuten, hileta pribatu bat izango zen, familien kasuan, errausketa hori egiten zen, familia beratsek ere kontratatu egiten zituzten aktoreak eta negar egiteko hildakoaren animagatik, baita ere eramaten zen hildakoaren hilmozorroa, argizaliarekin egindakoa, eta horiek ere hilmozorro horiek etxeetan gordetzen ziren. Nolabait izango zen gure argazki zaharre bezala. Gogoratzeko joan dena. Gure senideak, garai hartan hilmozorroak zituzten. Atentzen bat didana da, tamaina. Tamaina ezberdinak pertsonaen tamainei lotudak, ez da? Badaukagu hemen, ontzi txiki bat, eta ikusten dituzun pieza zuriak zura arrastoak dira. Oiasotar baten zura arrastoak. Eta, pentsatu dezakegu ere, hau batenak izango zirela, ze garai hartan heriotz tasa jaioberrien artean oso altua zen. Eta, han, orain aipatu dituzun, objektu pertsonalak. Bai, hori da. Beirazko botiltxo batzuk hemen ditugu, beira material preziatua zen, eta botiltxo hauek erabiltzen ziren lurrina, ukenduak gordetzeko, eta objektu pertsonalak dira eta aurkitu egin dira guztiezko ontzien barrualdean. Bizitzaren amaiera eta nolabait azpimarratzeko pertsona horiek existitu egin zirela, bere bizia garrantzitsua izan zela, ere jatzen zituzten bere objektu pertsonalak. Oiaso museoa museo bizi bat dela ikasi eta ikusi dugu gaur, hala ere, aurten 2023 eraldaketa urte bat izango da, ezta? Bai, aurten hasiko dira termen musealizazio lanak, gainera ere bukatu egin ditugu Santa Helenako erreformak, beraz, etorkizunean gauza berriak izango dituenak publikoari eskaintzea. 2023a berrikuntza urtea izango da Oiaso museoarentzat. Oraindik ordea, galdera asko daude erantzunik gabe. Zer zegoen Oiaso eraiki aurretik? Nolakoak ziren hiriaren ezaugarriak? Zer gertatu zen 3. mendean Oiasoren gainbeherarekin? Erantzunak gure oinen azpian daude.